Welcome, and as we say in Basque language, ongi etorri. My name is Maitena Salinas, and I'll take you on a journey through the city of San Sebastian. In Basque language, Donostia. This city is located on the Bay of Biscay, the north of Spain, and is known for its effort to reinvent mobility. I'd like to take you on a tour with a very special guests and introduce you to some people. They are part of this cycling revolution. Come with us. Hementxe gaude. Beraiek, Lili. Aizu. Eta Iker dira. Kaixo. Beraiek Donostian dute euren bizilekua. Eta, bueno, zuek oso ohituta zaudete kargo bizikletak erabiltzera. Noiztik, Iker? Ni honekin 2012an 11an hasi nintzen eta justo nire lehenengo alabarekin, Amelirekin, orain ja bigarrenarekin berdin jarraitzen dut. Eta ideia nondik etorri zaizun? Ze pentsatzen dut hemen adibidez Donostian bere garailean ez ziren hain famatuak, ezta? Kontua da ni, bizia izan nintzela Berlinen eta baita Italian. Eta, handikan iparraldeko kulturak zein Italiako kultura badazkate horrelako bizikleta motak. Eta, berez, ideia ez da nirea, ideia ikusia naukan. Oan, zaiatu nintzela, galdetu nion nire burei zergatik ez aplikatu hori hemen Donosti batian. Izan ere, alabak eraman nahi nituen bizikletan, baina ikusten dituen dispositiboak ez ziren oso egokiak. Ideia hori zure bikotearekin partekatuko zenuen, bera ere ados zegoen. Gure oporretako bideak bai Dinamarkara, Alemanira, bizikletan egiten genituen. Jasangarritasuna eta guzti horretaz aparte, nahi genulako kotxea zerabili, ez? Eta konturatzen ginelako modu azkar batean, arin batean, eta askatasunez muitzeko aukera ematen zigula kargo baika. Aizu Lili, zuretzako hau ja oso normala da, ze zu eskolara nola joaten zara? Nol? Baitarekin nijoa kargo baikean eta ondo nijoa. Gustora, ez? Zeinek idatzen du? Aitak. Eta zuk zer egiten duzu? Baitzeron iritsi arte. Eta erosoa da horrelako bizikleta batean egunero ikastolara joatea? Bai. Zer da gehien gustatzen zaizuna? Naizela ibili behar, naizela etxan, eta horrela bazpare logura balinkonakatela aldetela egin lo. Zure ustez Donosti gaur egun, baditu baldintza nahikoak horrelako bizikletetan egunerokoan aritzeko, ibiltzeko? Bai, argi dakat, bidegorresare ederra daukagu, behar bada hobeto egin daiteke, baina badaukagu, eta hori ezin daiteke ukatu. Gero, errestasun gehiago jarri daitezkela, bai noski. Adibidez, irutzen zait, hobekuntza modun, bizikleta mota hauentzako, parkinak egongo balira, jende asko nematuko lizateke, ez? Aizu, Lili, eta zure lagunak ez dira harritzen zu iristen zanen ikastolara adibidez horrelako bizikleta politu batean? Bai. Zer esaten dizute? Ke morro! Zuen kasuan adibidez guraso bezala pentsatzen dut iraunkortasuna, jasangarritasuna, gauza asko, balore asko jartzen direla mahai gainean. Beraz, zer ematen ari diezu edo zer helarazten zaiozuen ustez zuen bi alabei? Nire esperientzia erakutsi dana da, batez ere, zuk aipatu dituzun balori horretaz aparte, beste alderdi batzuk erantzun dituzula, ez? Manekin alegia, espazioa, bere hiriaren ezagupena, maten dut ontakeria, baina bitxikeri modun, esango nuke, bizikleta baten dijoan umea, bere inguruko espazio guztia, horretaz ikasten ari dela, ez? Eta gero galduko baliz, gure kasuan gertatu zena, jakingo lukela etxera bueltatzen, ez? Pentsatzen dut egongo direla gurasoak edo familiak, baita irakasleak ere, umeak uzten dituzunean ikastolan, galderak egingo dizkizute, ez da, honen inguruan edo kuriosidadea pizten du guzti honek? Bai,
bitxikeri moduna, gehiena entzuten dena da, ze polita, nik ez da, ze praktikoa. Netzako izan da praktikotasuna eraman hau erabiltzea. Praktikotasuna azkenean garrantzizuena netzako. Bai, bueno, hemen kirola osasuntxue bada, ez da kirol fisiko handia, pentsatzen dut edo bai? Ez dakiz esan, kirola ite duzu, bai noski argi dago, baina nik juten nahi zenean umeekin edo nik joanean iritikan errekauak itea edo erosketak itea, ez duzu nabaritzen kirola ite nahi zela. Zaude pasibo, aktibo zaude eta mugitzen zea, baina ez da behar bada errotuta daukagun kirol formatu hori, ez? Izerdi patxean bukatu behar zula, gero sofan botatzeko edo ez da kirol formatu hori. Zu urteetan ibili zara bizikletan, beraz pentsatzen dut aldea ja nabarituko dezula, hau da, pixkanaka hau naturalagoa bihurtzen ari dela, eta gure egunerokoaren zerbait normala, ez? Normalizatuta dagoela alegia. Zer esango zenioke beste famili batzuei animatzeko honetara? Gastua baino gehiago inbertsio badela esango nuke. Pasadia ja 7 urte, eta dudari gabe ez niz bat ere damutz. Zuk zer esango zenioke, beste famili batzuei edo beste ume batzuei edo zuen lagunei horrelako bizikleta batea, bat edukitzera animatzeko? Aupa lagunak! Dani, eres cofundador y CEO de la empresa Chita. Se trata, de una empresa que hace transporte de última milla. ¿En qué consiste el transporte de última milla o transporte urbano? Pues mira, la actividad consiste en transportar, hacer el último trayecto, por eso le de la última milla y suele ser literal, hacer el último trocito de estos paquetes que llegan desde fuera de Donosti y llevarlo hasta el destino final. De hecho, aquí en el suelo tenemos lo que sería la parte vieja de Donosti, ¿no? Lo que veo, ¿cómo os distribuís o cómo hacéis? ¿Qué sistema utilizáis para repartir? Eso es, pues lo que puedes ver aquí es el mapa de Donosti. Tenemos el mapa de Donosti pintado en el suelo y es como un Google Maps enorme o grande y jugamos en poner los paquetes justo ahí donde van. Con triciclos se puede transportar muchísima mercancía, puede ser de diferentes tipos, tenemos muchas ventajas, pero una desventaja y es el tema de los kilos. Nosotros en cada viaje podemos llevar unos 250 kilos y eso nos permite llevar muchas expediciones. Y también si nos fijamos en las furgonetas de reparto, muchas veces van a media carga. El trabajo ya es muy diferente y también cómo te percibe desde los peatones, incluso las propias tiendas, te perciben de otra forma, mucho más humana y mucho más positiva. ¿Qué tipo de diferencia hay entre unas bicis que me comentas y otras? Si quieres te enseño, aquí tendríamos los bicitaxis. Estos son efectivamente los que empezamos, es un vehículo alemán, es un triciclo como que está pensado sobre todo para la publicidad y a partir de ahí fuimos jugando en utilizar triciclos con caja de diferentes tamaño para poder hacer expediciones express. De todos modos, ¿se pueden hacer muchos kilómetros con este tipo de bici? Es decir, no sé, ¿qué se pueden hacer? ¿50 kilómetros aproximadamente? Pues depende del modelo. Hay vehículos que efectivamente, 50 kilómetros ya serían muchos, pero mucha gente se extrañaría de pensar todo lo que se puede hacer o hasta dónde podemos llegar con triciclos de un poco más pequeñitos. Entonces aquí te voy a enseñar el mapa. Es un mapa donde aparecen las diferentes rutas que hicimos. Vinimos desde Copenhague. ¿Todo esto en una cargo bici? Efectivamente. Hicimos bicicargo, sí. En este caso hicimos el viaje con 2 triciclos de la marca Christiania Bike. Uno de ellos era un bicitaxi como el que tenemos aquí. ¿Cuántos kilómetros hicisteis con uno de estos? Pues cada ruta tenía unos 4.000 kilómetros, hicimos 5 rutas, así que salen unos más de 20.000 kilómetros los que recorrimos. Por un lado, demostrando que es posible, incluso nosotros ni nos lo creíamos cuando nos presentamos el proyecto, dijimos sí se puede, decíamos esperamos que se pueda, pero había que dar seguridad y lo bueno y lo que nos empoderó es haberlo conseguido. ¿Vuestros clientes saben que llegáis en triciclo, en una bicicargo, a repartir los paquetes? Hay de todo y la mayoría no. Y se me nos preguntan, ¿cómo? ¿Bicicleta? ¿Triciclo? Y muchas veces nos dicen, ¿sois las bicis que van con una caja atrás? Y efectivamente, entonces muchas veces hasta que no se da esta anécdota o este momento que ven el triciclo que ha parado enfrente de su tienda y que está descargando paquetes, no se han fijado que ha sido en un triciclo. El 100%, y preguntamos a unos 85 comercios, nos dijo que efectivamente y sin duda ojalá se pudieran llevar en triciclo.
Welcome to the Wind Come by the famous and Basque sculptor Eduardo Chillida. Behind me you can see the most iconic part of the city, Donostia. And we were asking to ourselves which is the relationship between the bikes, the citizens and the city. And for that we have with us the Mayor Eneko Goya. Eskatu behar nizun zer horrek idatzeko, ez bazaizu inporta, eta nik egingo dizute elkarrizketa. Bade, saiatuko gera, podiki jungo gera. Eneko, zu Donostiar petoa zara. Ze horitzapen dituzu bizikletarekin lotuta, zure haurtzaroari eta nerabetasunari dagokionez? Hombre, ni Amarako auzoan bizi nintzen. Eta garai hartan kaldetik bizikletan ibiltzea etzan da oso gauza atsegina izaten. Hiria ez zegoen hain prestatua, ez? Nerabetzaroan bai pixka bat gehiago egin zuten den bidegorria Bizkaia pasea dekuan, hori gogoratzen dut, eta zentrora erosketak egitera joan behar izaten nintzanean, erabiltzen nuen, noizean behin, ez? Garraio medio bezala orduan hasi nintzen pixka bat erabiltzen. Denago umetan erabiltzen zen duen parkean jolasteko, gehien bat, ez? Baina beste da esate dizut, kadetatik ibiltzeko ni txikian nintzanean etzan oso segurua izaten. Hori aldatu da zorionez. Ze pentsatzen da, gure aiton amonen garaitan, kotxe gutxiago zeuden, baina grozuk diozunez, kotxeen agerpenarekin, goza komplikatu ziren. Bidegorriaren sorrera nola edatu zen gerago? Badakit, demokraziaren lehen legealdian izan zeda. Jesus Maria Alkain alkatea zedarik, egin zuten Bizkaiako paseadekoaren bidegorri hori, eta ja hortik aurrera zabaltzen joan zen, ez? Eta azken urteetan, deku guztietatik ikusten ditugu ja bidegorriak, eta horrekin batera erabiltzaile gehiago, ez? Errestasunak jarri dira heinean, sustatu eginda bizikletaren erabilera gure hirian. Zer lazio iruditzen zaizu dutela Donostiarrek bizikletekin? Zer sensazio ematen dizu alkate bezala? Niri alkate bezala tokatzen zait alde guztiak entzutea, ez? Orduan, batetik bai iruditzen zait gauza atsegin bezala ikusia dela momentu honetan bizikleta, ez? Garraio bide bezala edo modu bezala, baina baita ere gozatzeko elementu gisa. Baina baita egia da, arazoak sortzen dituela. Kexa asko jasotzen ditut, batez ere jende helduaren aldetik, espadoietatik ibiltzen omen direlako batzuk, arriskua sortzen omen dutelako, eta batzutan bizikidetza arazoak ere baditugu, ez? Eta baita ere, bizikletaren erabiltzaileen aldetik, batzutan bidegorriak ez daudela behar luketen bezain ondo, zaindu egin behar direla, asfaltoa ez dagoela ondo, edo puntu batzuetan ez dauzkagu da konexioak ere ondo eginda, ez? Baina oro har bai iruditzen zait, mugitzeko modu atsegin bezala ikusten dela bizikleta Donostian gaur egun. Zu komentatu dituzun oztopoak edo gaizki ikusiak nolabait saiesteko, zer pentsatuta daukazute? Azken urte hauetan hainbat aldaketa ditugu. Nik usteet gauza batzuk ez zirela guztiz ondo egin bidegorriak diseinatu ziranean, batez ere bidegorriak egin behar dira kotxeak dauden lekuetatik gehien bat, ez? Edo kotxei lekuak enduta, ez oinezkoei lekuak entzeko. Eta orduan, puntu batzuk bazeuden ez zirenak oso egokiak eta horiek aldatu egin ditugu, ez? Eta batzuk aldatzeko pendiente dauzkagu oraindik. Adibidez, Kursadeko zubiaren puntu hori, Bulebarrean bretxaren aurrean, beste aldera pasatu nahi dugu. Horiek danak egiten joan behar dira. Pentsatzen dut gaur egun urbanismoari begira dena esan edet, erabat, eraldaketa sakona, egiten ari da, eta bizikletek, protagonismo dexente dute zentzu horretan, ez da? Adibidez, etxeak egiten diranean, derrigortu egiten dugu, kanpoaldean, bizikletak gordetzeko, lotzeko lekua jartzen, eta kalde bat diseinatzen denean, beti bidegorriarekin diseinatzen da. Zabaderak ematen baldin badu behintzat, edo behintzat, 30 kilometro orduko abiadurak jartzen dira, bizikletak ere ibilia izan daitezen.
Eta kasu honetan, ez? Gu kargo bizikleta batean, gidatzen ari zara, honek espazio gehiago behar du, ez? Ze jende askok esango du, bueno, agian justu xamar sartzen aigea bidegorri honetan, edo ez da horrela? Zerbait berezie behar dute bizikleta hauek? Berez ibili daitezke bidegorrietatik, baina egia da, deku gehiago okupatzen dute da, eta batzutan errepidetik joan behar izaten dire da, ez? Hori guretzat helburu bada, errepideak geroz eta gehiago bizikletenak izatea eta ez kotxeenak, ez? Eta horrelako gauza bat, errepide batetik joateak, daukan abantaila da, beste kotxeak astiroago mugitu arazten dituela, eta beraz, trafikoa baretzeko badio duela. Azkenean, bihurtzen da pixkat bizi filosofi ere pentsatzen dut, ez? Zuk diozuna, geldoago egiten ditugu gauzak, mantsoago, eta horrek ere bizi kalitatean inpaktu positiboa izan dezake. Zure ustez, horregatik egiten duzue bereziki, edo zeintzu dira, zu alkatetzan zaudela, zeintzu dira puntu garrantzitsuenak bizikletaren defentsa horretan? Bizikletak abantaila asko dauka, ez? Ni ustez mugitzeko modu eraginkor bat dela, osasuntsua ere bai, eta beti norberaren ibilgailua baino askoz hobea, motorreko ibilgailua baino askoz hobea, ez? Nik uste iraunkortasunaren ikuspegitik ekarpen handia egiten dio da bizikletak, garraio modu bezala. Eta guzti horiek dira hain zuzen ere hori sustatzera garamatzatenak. I spent a beautiful day with our interesting and fabulous guests, and I am a little bit hungry. I'm going to have some pinchos, very typical here, because we have the highest number of Michelin stars restaurants per square mile. Yeah, it's amazing. Thank you very much for staying with us, and I hope to see you soon. Agur!